Y lagunok ongi etorri lasto txapalein kanalera, ongi etorri Total Warhammer hiru eta guazen gaur beste esperimentazio batetara, eta Gotrek eta Felixen liburuan agertzen den eszena mitiko bat sortzen saiatuko gara. Eta kaso honetan Gotrek eta Felix Corneren arima jatun baten kontra borrokatuko dira, eta ikusiko dugu ea garaitzeko gai izan daitezkeen ala ez, eta generala sartu behar dugu jokoak behartzen gaituelako. Beraz, aurrera goaz. Bueno, Gotreko dakigu ez duela izek egingo, beraz, zu izkutatu. Zure bila joango gara, bera etorri beharko denez gure gana. Bueno, berdin da. I agree! Very well! Karagul! Very well! Doing it! Steady! Herr Jäger! I will! All set! Go track! Why not? If I must! Ready to fight! Go track! Bueno, ya desegiten. Bel, konagun ikusi duzuen moduan, Gotrek eta Felix gai izan dira arima jangaleari irabazi izateko. Eta hau izan da denez, gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago, agur.